Euskara zinegotzi izateaz aparte irakasleare banaz, ez? Euskarako irakaslea naz, eta bai ibili izan du naz selektiateko azterketak eta zuzentzen, abeko aztertzaileare banaz, eta pixka mundu ezautzen dut, ez? Baina nik uste gertakari hauen ondorioa, ez, edo izan daitekela hausnarketa, azkenean ez, hezkuntza sistemak, hizkuntza eredutan daude oinarrituak, gaur egungoa ez, eta uste dugu edo behintzat argi gehatzen da sistema hori agortuta daola, ez? Ez ditulako euskalduntzen ikasleak eta are gutxio A eta B eredutan dauden ikasle horiek eta azkenean hori izan da, ez? Emaitza. Egia da gero, errektoriak mantxun datuen arabera, beste urtetako antzeko datuak dira eta gaina, beste ikasgai batzutan askoz ere emaitza okerragoa daude. Orduan, argi eta garbi gatu ez, ze erabilera du jende batek, eta nik oldarraldian barnean kokatuko nuke bete-betean, ez? Aurten egia da azterketa ere da pixka bat aldatu dela, minon emaitza ja, ez? Nik uste gizarteak ere jakin dezala, jende batek zeroak ateratzen ditula, ez? Eta porrot baten erakusgarri da. Eta gila hurrengo urtean eredua are gehiago aldatuko dela selektibatekoa, literatura sartuko delako, eta ikusiko dugu, nola arrotzen zaizkigun, ez? A eta B ereduan dabiltzan ikasle horiek eta beren gurasuak, ez? Zuk azken erabaki batzuk hartzen dituzunean, eredu batean matrikulatzeko zure seme-alabak, erabaki politiko bada, ez? Eta horre gero ondorio batzu dazka. Zuk lanketa bat ez da zuiten, emaitzak ez dira onak izango, eta gero ezin dena da reklamatu, ez?